taldean, Garikoizko Ikotxea mundu duen liburua, Aleka Bildumako bigarren alea, bigarren usta. Udazkenean, ez da orain dir bi hilabete, abiatu dugula bilduma hau, Nafarroako egoera politikoaz diharduen liburuarekin hasi ginen, Nafarroa orain jala inoiz ez, izeneko liburuarekin, eta bigarren honekin ematen diogu segida, berria, jakin eta elkarrek abian jarritako proiektu honi. Elkarlanean abiatu dugu berriz ere proiektu hau, gogoeta batekin bat egiten degula eta euskarazko kultur ekoizpena zorionez aberastu da, ditu da, plaza hau da horren lekuko, baina oraindik ere utxune importanteak, utxune nabarmenak ikusten dizkiogu ekoizpen horri, euskaraz bizi nahi dugunok oraindik ere hainbat utxune, hainbat gaietan, hainbat generotan ezinezkoa dugu euskarazko produziorik libururik aurkitzea eta utxune horri neurri batean behintzat buelta emateko edo betetzeko erabaki genuen eragiliok bat egin eta proiektu hau abian jartzea.